Kaixo, eguerdion, egoitz. Apa, eguerdion. Apa, Ke patxo. Aquí gaude prestatzen pixka bat, a ber non dago. Bai, berriro ere, beste aste bat. Hori da. Garrabatzen geure esanak eta pentsamenduak. Da, enetarik un poco. Gaur hasi behar gara apur bat Gaur... potente, ez? Bai, Egon da gaur. martxoak sortzi daukagu. Gu bakarrik Bai. egiten ditugu. Osea, pasan egunean martxoak 3, gau martxoak sortzi. Bai, Hortzi, ez dakit. Urrengo egunean, hasi otro... bai, segurena maiatzean lehenengoan egiko dugu. Claro, ya te digo. Bai. Eta bueno, gu gizonezkoa garen einean, bueno, ez gara borroka honen subjektu, Es... baina, bueno, guri dagokigu... Baina bai ez? entxule, no? Bai, Igual, entxule, bai. no? Bai, entxule. Eta ez dugu izan behar, ez gara lehen lerroan jarri behar, Ez, inoiz ez. baina atzealdean Ba. jartzen jakitea eta entzuten jakitea eta ikasten jakitean ere ustez oso garrantzitsua da. Bai, Eta bai, bueno, nire ustez gizon guztioi, gu gizona garen heinean, dei egiten dizuegu, ba hori, guk ere har dezagun kontzientzia eta ardura borroka eta afera honetan. niretzat honekin superimportantea iruditzen zait, edo importante, o sea, el top, que más importante me parece, da entxutea, tío. Entxutea eta errespetatzea, tío, porque nik ikusten dut jendea normalean, bueno, feminista ez dena, edo kakotxen artean, se defiende muy bien la peña que no es feminista cuando te dice, es que a mí el término feminista, horrela azten badira y dices, este es nada, no... Uy, al palo, al palo. Eta pertsonaio hauek nik uste dut ez dute entzuten. Osea, edo entzuten dute pizka bat, y ya en cuanto hay algo que les chirría, en vez de investigarse un poco, osea, batzutan en plan, osea, azkenean... bai, kolokan jartzea Hori gure da, pentsamenduak hori da. ez... Bai, a la Jendeari defensiva. zaio bat ere gustu. Hori da, tío. A la defensiva, Y bai. ya beti. empiezan ahí con esas mierdas y es como, uff, Bai, entzutea Bai. eta autokritikaren kontua garesti. joder, bai, Garesti da. garesti, tío. Bai. Bai. Joder, macho. O sea, ni que costase dinero pensar un poquito. Menos mal, macho. Eta nahi garrapiñao siempre. No, eta nik ulertzen dut, jendea gizartean, niri gustatuko litzaidak esate, martxoak sortzi eta gaur, no sé, baina orain nik, asko. Eta etortzen den jendea, ojo, cuidado también. Que ez dakit. O sea, Zergatik? etortzen den jende gazteagoa eta holan, eta tamales ikusten dut ere, pues jendea dagoela un poco ahí todavía, que nos cuesta revisarnos. Bai. Botilei, por supuesto. Eta gero ez dakit, eta ez da respetatzen edo, no sé. Bai, Faltan cosas, ematen faltan du asko, niretzako, belaunaldi berriek belaunaldi zaharren zeinbait Hori ohitura hartzen dituztela oraindik ere eta Bai. eta bueno, berriak Bai, gure jakin berrien badaki, maitea. bai, hasiko gara berria ikusten, Bai, eta bai. hemen daukagu irekita, eta bueno, haiek jakin badakite noiz hasten garen grabatzen, eta ikusten duzuneaz, orintxe bertan berri dute. Ostras, berriz ere. Joder, chaval. Webgunea. Eta lehenengo goiburua, nola ez, martxoak sortziri Bai. eskainita dago, Mhm. eta, bueno, ea, pasa gaitezen urrengo gaira, Bai, ea ez? zer gehiago Ez daukagun. dakit, a ber, Bueno, antzan ez badaukagu gure herriko berri bat Ostras, ikusten me cago nabilen moduan. Joder. Gizon bat atzilotu dute Barakaldon, Arrigunagan azaldutako hanka zatiarekin lotuta. ¿Cómo? Ojo. Bueno, entzulek agian ez dute jakingo, baina orain dela zer. Barakaldokoa naiz eta... Iruzpalau hilabete, Joder. hemen nahiko ondo ezagutzen dugun, Aha. depositoak dagoen parke horretan, horre errontegi goialdean. Ostras, es verdad, bai, Bai, konta hor ezazu, agertu bai. zen ez gorpuzki bat, baizik eta satitutako gorpuzki bat, eta ez gorpuzki bat osoa, baizik eta, uste dut, soilik, Hankak bakarrik edo... hankak bakarrik agertu Bai. zirela. Eta antza denez, Joder, chaval. atxilotu berri dute orain gorpuzki horren erantzulea izan daitekeena. Igual da beste gorpu bat. Bai. Osea, Eske, binot. bai, batzuetan gu apur bat belaunaldi berrikoa garenak ja pentsatzen dugu ja Barakaldo beste kontu Bo. bat dela, ja ez dela
lehengo, ez? Tomarronero, no sé Bai, makarrismo, Hostia. baina realitateak kriston sartakoak ematen dizkigu. Ez, Hostias de realidad. ez, porque Barakaldo. egon da garai bat, ez dakite egon zareten adi berriei, baina azkenengo bolada honetan agertu dira pila bat iotz hemen Barakaldo inguruan eta eskerraldean eta esaten duzu Bai. ze arraio, ze gertatzen ari da. Osea, como en plan, Hostia, tío. zergatik, zer gertatzen ari da hemen. Guk gogoratzen dugu, eta nik nire familiar batekin daukat lelokeri hori, esanez, orain dela asko, frankismoaren garaian, así que anda que no haya oído. Bueno, depende. Depende. Baina esaten zuten, que zegoen kartel bat, non ipintzen zuen Barakaldo, grato y cordial. Oh, bai, Eta guk Frankismo beti, garaian. bai, eta guk beti erabiltzen dugu esateko hori, ikusten badugu olako berri bat, siempre pues gente que se ha pegado, gente que va a machetazos por Barakaldo, beti esaten dugu gure familian Barakaldo, grato y cordial. Orduan, hau mantentzen da ideia hori de Barakaldo, grato y cordial. Bai, ez da. Hostia, tío. Es que, joder, eta bai, osea, bai, izan da, eso, zuk esan duzun bezala, ha sido hay un golpe de realidad bastante guay, en plan rollo. No, Barakaldo ez dago, venga, toma. Bai, Barakaldo, Euskalduntzen, Barakaldo Hori da. aldatzen ari da, Barakaldo berdea, Barakaldo berdea, bai, hemen, Barakaldo. hilketak, gorpuzkiak lurperatuta, bueno. Bai, kontuz, kontuz Bai, Barakaldo. bai. Hostia, arreglando cosas todavía. Jode, txat. Eta ez dakit, osea, jendearen artean, osea, jendearekin hitz egitean eta honan, esaten dute, ze agian igual dela, agian da, pues hori, rollo drogaren... Bai, drogarekin harremandutako delituak direla Bai. ematen du. Agian, bai. Ezta? Bai. Bai, tiene toda la pinta. Bai, Tiene toda la pinta. sí, no? Bai, seguro. Bai, Además, osea, horrelako... bai, es que muchos se te tienen que la pinza también para contar. Estremora iristeko, bai, Bai. osea, oso gutxitan ematen dira. Bai. Baina, bai, dirua eta droga dagoenean tarteko hor. Gustatu Tonto zait gehiago aklarazio hori de oso gutxitan ematen dira Barakaldo. Rollo jendeak ikus dezala que no pasa siempre esto. Ez da hilabetean behin, en plan, beste gorpu bat. Hori, Barakaldon ere, jende txintxoa ere, bagabe. Bai, por ahí ahora. Vale, Sí, pintzen, bai, Beste berri bat. Bai, beste Ea, berri bat dago, ipintzen duela... Senerrek eta Petronorrek elektrolizagailuen lantegi bat jarriko dute Bizkaian. Bueno, Oso ondo, Petronor, ez? Hemen, bueno, nos salimos de una. Yo bai, prefería lo de la Barakaldo. bagabiltza ez, hemen Barakaldoko irudia garbitu nahian, eta ez digute laguntzen. Ez. Bueno, dakizuenez, Petronor bada enpresa bat oso handia dena, Oso oso handia. kutsakorra dena. Bai. Eta... Atletik patrozinatu zuen. así que bai, fíjate. bai, hor daramate Petrorror. arrotaztunez, Bai. Petronor hor bulerrean. Horror. Orain uste dut ezetxez, edo bai. Todavía sigue Ez estando dakit, ez dugu naiz oso gogoratzen. futbolzalea, eta ez dakit Ja. jarraitzen duen Petronor. Ni bai, pero nik publizitatea... Bai, eta oso paradoxikoa zen, ze, karo, Petronorrek isurik eta oso kaltegarriak ditu, eta hainbat. Hori izaten da. Kabentatxe. Bai, eta hainbat minbizi eta gaixotasun sorrarasi dira horren eraginez. Antza denez. Antza denez. En un supuesto. Eta oso paradogikoa zen, ze, bueno, mehatzaldean dago, eskerraldean ez dago, baina, Bai. osea, mehatzaldea eta eskerraldea elkarren ondoan Bai, daude, bai, osea, bai. esan ez, haize bolada apur bat altzatzen denean, hortik Eso es. dauden mierda guztiak, Canta el olor a petróleo por la mañana. el olor a gasolina. El olor a gasolina. Ahí está. Eta bueno, bai, pues ikusten zenituen, mehatzaldeko peña hor, Petronorreko izenarekin, eta oso ondo, to. Oso ondo. Darabazu, Arro, ai. bai, arrotazunez, Buah, pozoitzen ari zaituen Osea, aquí... enpresaren izena. Uste dut, osea, programa bat baino gehiago eman algenuke, esanez, zenolako kontua da Petronor mehatxaldean egotea, eta zenolako gauzak dauka mehatxaldeako jendearekin. Adibidez, oie,
frontoi bat egingo dugu, edo futbol saleak direnei, futbol taldeak patrocinatzen ditu, les hace de vez en cuando hay una comida, que si con gente del Atleti, o sea, Bai, bai, kontuz horrekin, o sea, dinot, mehatxaldeako jendea... Se deja comprar. Eso es. Así, hablando un poco... Es guztiak, como siempre, ¿no? O sea, tampoco vamos aquí a poner generalidades. Bueno, badago gazteleraz oso zabalduta dagoen esamesa, eso cuesta un riñón, ezta? Mehatzaldean esaten dute, eso cuesta un pulmón. Un pulmón. Una comida con los jugadores del Atlético cuesta un pulmón. Que tengo un pulmón calcinado Serían por... buenas mediciones en mehatxaldea. O sea, en plan, aldaketa, egitea, eta ez esatea... no, eso cuesta, pues eso, no sé, ¿sabes? Eta esatea, eso cuesta un pulmón. Mehatxaldean egiten dute ezberdina. No cuesta €1, cuesta un pulmón y medio. Nah, un frontón, ¿cuánto cuesta? Un pulmón. Un pulmón. Esa joak. Nada, baina, bueno, eta ez dakitxe, bueno, bai, Petronor esan da, que esto ya, pues, hori oso ondo, venga, vale, gracias. Urrengoa zer imintzen duena? Bai, hemen iritzi artikulu bat daukagu, baina salto ingo dugu. Guk eure iritzia dekogu. Hori da. Si no tendríamos un podcast. Para leer el iritzi de otra persona, para que... O sea, dinot. Beitu, hemen, uste dut dagoela, bai, frankismarekin lotutako berri bat, bueno. eta ez dakit ikusten ibili izanen asteburu honetako berriak, baina, bueno, justo gogorrazit, ez dakit egontzareten adi berrietara eta egonda nahiko tirabira martxoak sortziko mobilizazioak direla eta ez direla. Egin behar direla, ez direla egin behar, bueno, denok dakigunez, nahiko masiboak dira, eta antza denez, arrisku egon daitek, ezak zer, bueno, jakin dezazuela, atzo bertan igandea, martxoak 7, ez dakit martxoak 7 o martxoak 6, atzo igandea, martxoak 7, gaur, martxoak 8. Bai, eren egun markatu, eren egun larumatean. Valladoliden, egon da ekimen frankista bat. Ostras, bai. Bai. No será de la División Azul. Porque están cogiendo ritmo ya. Agian bai, agian harreman dutatzen baina ez nago zior. Kontuz, Baina el yugo y las flechas, zarpa en alto, bai, eta... evidentemente ez zegoen martxoak sortziko mobilizatibeteko jende adina. Baina ez, paradogikoa da, ez? Antikonstituzionala. Zerbait. No, a ver. Claro, hori da. Barra libre. Hori da. Dinot, frankistak egiten badute, da antikonstituzional. Zu egiten baduz, o sea, zuk ez. Gente de la izquierda en general y de la extrema izquierda. Los rojos. Eso es. Los rojos separatistas, si la hacen, da ilegal. Ilegal. Ojo, horrekin, con la performatividad del lenguaje. Bai. Ojo horrekin, que da, beraiek egiten badute, da antikonstituzional, baina zuk egiten baduzu da ilegal. Gustatu zaite bota duzun horre teknicismoa. A veces sé algo. A veces conozco palabras. Bueno, hori, emakumea eta feminista bazara, kontuz ibili, frankista baldin bazara, lasai. Hori da, lasai. Impunitatea dekozu. Hori da. Porque la mayoría de nazis son abogados. Edo poliziak. Edo poliziak. Da, unibertsitatean egon da gero, Euskal Herrian, pues, sorte momentuz daukagu eta espero dugu hau urte handituz doa y el antifascismo sea una buena moda que seguir. Baina Espainian eta holan, ikusten baduzu jendea, pues eso, de abogacía eta holan, jenden, pero o sea, portzentai handia naziak direla. Orduan... Ze esaten zabiltza, agian abokatuak badira epaileak ere izan daitezkeela? Ostras, ez nuen... Ez nukan ez da hori pentsatuta, pero... Bai, ez gero esaten duzu, ostra, Audiencia Nacionala, benetan... Pega, ¿no? Audiencia, Alianza Nacional. Tiene ahí una rima fácil, una rima jocosa. Estrasburgoko epaimaiak ustut behin eta berriro kondenatu dituela Carmen Lamela eta... Baina hori, esos son unos liberales de mierda. Bai,
zuk ez duzu uste ideologia nazia egon daitekela hor, edo behintzat ultranazionalista. Ez dut uste, pentsatzen dut. Bai, atza denez, hemen dena da, bakizue. Gustatzen zait hori esango nuen, top ipintzen duena, top. Osea, siglak, euskaraz da como super guai, no? Top ordena publikoaren auzitegiak 13 urtean 1826 euskal herritar epaitu zituen. Baina zer da top, berez? Pues, top. Segurazki izango direla, nola ditzen da? Akronimo bat dela ematen da. Bai, akronimoak. Eta, pues, ia segurazki izango dela algo de tribunala edo alako zer, no? Tribunal de orden público, alako... Ole. Vale. Bueno. Baina ez nuen ikusi qué bien queda, el top. Me voy al top. A ver qué me dicen. Soy del top. Eso es. Hassel, me voy al top. A ver si me dicen. A ver si me... ostras, gauza bat, que esto se comenta poco, pero nik uste dut pentsatu dela, manifestazioan, Hassel esan da edo Hassel. Eta jendeak, hostia, dependan que mani vayas, era Hassel o Hassel. A ver, nora heldu nahi duzu. Ba, jendea esaten zuen, Hassel, askatu. Bai. Eta, Hassel, askatu. Bai, Hostia, ojo, Eta... La nueva guerra de la izquierda. Beste bat. Bi bando. Hori da, osea, beste bat. Eta horregatik, tío, asentuak eta holan, eske... Bai, asentuagatik ere elkarri mokoka hasiko gara. Egia da, guk Euskal Herrian egonez gero, bakoitzak daukagu gure roiotxoa, hau da. Osea, ez berdina barakaldokoa izana, eta zuk zeure, pues hori, gaztelanenekin fusionatzen duzun euskara, edo egiten duzun, eta ez dakit, Amurrio edo Bermeoko pertsona batek. Osea, dinot, a ver, que tú entenderás un poquito más de esto que yo. Dinot, en plan, zenolako asentoak ipintzen duten, eta zenolako entonazioak. Bai. Hori da, handago koska. Bai, egia esan da, bizkaitarren entonazioa oso berezia da, baita gazteraz hitz egiten dutenean ere, eta bai, euskeraz mintzo direnean, osea, hitzez, eta terminoz, ezberdin hitz egiten dute, eta baita entonazioz ere. Bai, prosodia, zein lexikoan beste era bat dute, ez, hitz egiteko. Bai, eta horrelako gauzak agertzen direnean, ez, Hassel edo horrelako, bai, oso adierazgarri egiten da, ez. Bai. Horregatik, beste Euskal Herriko beste guda bat. Frikismoari txokoa eginestean. Beti egon behar da, frikismoaren. Ez dakit, zer gehiago daukagun. Ez que, karo, normala da, eta oso ondo ikusten dugu, gaur martxoak 8 jaia denetarik eraman du. Osea, dino titularretan eta berrietan. Gaur berri importanteena da martxoak 8 dela. Bai, noski. Eta alazpimarratu dugu gure lehen berria izan. Eta dinot eta berrietan, eta ez bakarrik berrietan, eta suposatzen dugu, eta espero dugu aldizkari guztietan informazio importanteena gaur martxoak 8 izatea eta berri guztiak. Bai, noski. Depende. Quiero decir, si tienes un periódico ahí un poco derechoso, pues te dirán, hoy encima van y se manifiestan. ¿Qué está diciendo la gente que no se puede por el COVID? Gora esazu, pasaden martxoak 8 ere egon zen kriston tangana horrekin. Bai, eta justo honen arira, nik badaukat gauza bat esateko, justo nire pisukidarekin komentatzen ibili nintzena aurrekuan, Boxek, bakizue Boxek pandemiaren zabalkundearen arrazoitzat jozuela aurreko urtean martxoaren 8an egon zen mobilizazioak eta. Bai, vale. Eta proposatu du kongresuan, no te lo pierdas, ojo al dato. A ver, agárrate que viene en curva. Proposatu du Boxek martxoaren 8 izatea COVID-ak eragindako biktimen omenezko eguna. A tomar por culo. A ver, en plan, muy sutil. Muy sutil. Bueno, muy sutil. Sí, demasiado incluso. En plan, ez dugu esan nahi martxoaren 8 errua duenik COVID-arenea
COVID-arena, baina. Señor, nik ipiniko nukean, o sea, nik demagun, ez, politikaria izango banitz, que no lo pienso ser en la puta vida. Gauzak argi. Gauzak argi. Ipintxea eta esatea, señores del Congreso. Internacional terminoa, zeo zer esan nahi, o sea, a ver, quiero decir, zuentzako zeo zer balioa dauka, porque da, martxoak sortzi, internacionalaren, o sea, emakume eguna, baina internacionalki. Entonces, ¿cómo tienen ustedes los huevos? Porque ovarios tienen también a algunas mujeres, bueno, los que tengan, porque nosotras en plan free, que cada persona, ellos no van a creer eso. Baina, ¿cómo tienen ustedes el valor, mejor, Obeto esanda, de coger y esantea? O sea, ez dakit, porque nik boxekoei esango nuke preferencias, crear polémica. Bai. Ya está. Bai. Eta titularra edukitzea beraiek horik nahi dutena. Bai. Baina, bueno, guri ere material ematen digute, ez? Programa honetarako... Claro. Bai, bueno, osea, nire ustez, guri eskerrik beroena, hemendik, boxeko politikariei, ez da egoitz? No, ni gracias. Tampoco, a esa gente no le doy ni las gracias. O sea... ¿Qué cojones le voy a dar? No, es que es, bueno, que sigan haciendo. Guk egingo dugu ya gure bromak, clase. Si no, ya habrá otras cosas para hacer bromas. Si desaparecéis, tampoco pasa nada. Tampoco. No, es. Qué hostias. Ay, box, artistas. Joder. Artistas. Los chicos de la caja. Bai, claro, es que, eta guk jendeari gogoratu behar diogu, guk hemen Barakaldokoak garela, eta guk ez daukagu, hau ez da herri bat bezala. Dinot, que solo hay 2 partidos. Me refiero, o sea, dinot, ikusten badezu beste herri batzuetan, bakarrik ipintzen du otoskundetan, egon eta gero, ikusten da bakarrik. PNV, EH Bildu, baina ez hau Barakaldo da. Bai, hemen denetarek da. Grato y cordial. Grato y cordial, bai. Eta boxek ere badu bere tokia. Badu bere tokia, eta kontuz horrekin. Nik beti esaten du kontuz horrekin. Jendea beti esaten du, de risas. Que sí, que de risas hay que tomárselo también, machotan. Baina kontuz hauekin. Bai. Mila 1929an gerra bat irabazitzuten. Hori da. Eta inork ez ditu boteretik kendu. Ez, oraindik andaude, o sea que gusto. Y encima son abogados también algunos. Beraz, arezaiago. Y policías. Y policías. Abogados y policías. Eta beste parte bat dagola, bueno, claro, coronavirusekin eta hola, daude jendea coronavirusarekin, que dago pizka bat, a ber, txertoarekin, ez txertoarekin. Uste dut gaur goizean esan dutela, ez dakit, Espainiatik, que igual apirilean edo maiatzean etorriko dela, ez dakit, zenbat mila edo iaia milioi bat txertoak, jendearen txako. Bai, pero bueno, eso es un triple que lo dicen. O sea, dinot, hau politikariei asko gustatzen zaila. Bai, irukoen... Jode irukea. Baina irukoa, baina bere zelaietik, gainera, o sea... No es rozando la línea 3.25, no da, o sea, de 6.25 da, desde su campo. O sea, eta alba dute bere kanastatik ya... Venga, pip, bat. Como la gente de Vox. O sea, dinot, beraiek beti esaten dute, 3 hilabete barru egongo dira, eta claro, 3 hilabete barru ea nork gogoratzen duen hori. Eta nabil, politika. Y hasta aquí la sección de política. O sea, dinot, egiten dute bere promesa, bere gauzak, bai, 3 hilabete barru, eta 3 hilabete barru nork gogoratuko du hori. 3 hilabete barru norbaitek esango dio, oie, zuk esan zen 1 milioi bat txertoak egongo zirela. Bai, ni horrekin... Oposizioa agian, baina besteok ez. Bai, ni horrekin nire zalantzak edo genituen, ze justo korrupzioaren revuelo hau guztia ontzenean, osea, oso deigarria zen, ze ikusten zen dituen akusazio oso larriak komunikabidetatik politikariei, eta agertzen ziren horrengo egunean politikariak hori guztia ezestatzen. Baina hortik eta astebetera demostratzen zen komunikabidek arrazoia zutela eta politikariek gezurra publikoki esan zutela. Eta nik ez dakit ze puntutaraino hori arbuiagarria izan daiteke kontu legalean. Hau, esan egot. Baina, bueno, badakigu, ez, abokatuak eta epaileak
Que recurrente, ez? Abokatuak eta poliziak agertuko dira sasoi horretan beti. Bai, eske gauzak gertatzen dira, baina, karo, gero, epaitu behar zaituen sistema, Claro. zure kontra edo zure alde egin dezake, ez, egoitz? Bai, zure kontra eskertiarra bazara, eta zure aldea eskuineko. Eskuinekoa baldin bazara. Edo ultra eskuindarra. Bai, hor... Edo ultra bueno, manifestazioa esan duzun bezala, ez? Valladolideko, no? Valladoliden, izan da? Bai. Eta zenbat jende agertu da? Pillo bat edo? Bueno, 100 edo 200 bat egongo ziren. Eta han ez da esan, koronavirusa kontuz honekin. Ez. Horrez dago koronavirusik. Bueno, ala tauz ere ni koronavirus. Repele a los nazis el coronavirus. Repele a los nazis el coronavirus. Bai. Claro, txinatarra izan ez gero, ¿no? Hori. Como es inmigrante el coronavirus, dice, no entra aquí, que son nazis. Es inmigrante y maoísta. Y maoísta, ostras. Ojo, cuidado. Ojo, cuidado. Claro, entonces nada. Ni división azul, ni franquista, ni nada. Que va. Ez. Bueno, hola, David. Ez dakit, a ver. Dala, ia reskatatzen duzun zer gehiago hasi. Bai, Euskal filmek 8 saro jaso dituzte Goya sarietan. Hau Ostras. azpimarratu nahi dut, eta gu Euskarako programa garenez, azpimarratu nahi dut. Euskaraz izan ez gero, edo bakarrik Euskalean, osea, Euskal Herriko produkzioan. Euskarazko filmek arrakasta handia jasotzen ari dira azken bola honetan, eta Euskal zinea oso gogor dator, eta, bueno, nire ustez oso berri pozgarria da. Bai, sorionak, jendeari... Lan ikaragarria, konda. Bai. Beste jende, enhorabuena a los premiados, hau da, como cuando te toca la lotería. No, bai, sorion duan, osea, jende honi sorionak eman, bueno, David... Pasadan ja dara matxagu bizpairu urte haiko jendeari, no? Euskal filmak jendeari... Bai, eta bueno, nire ustez aguante daute jendea, segurena gu bezala entzun behar izan dute pues esto no lo entiende nadie, esto para qué sirve? Esto, ¿qué es esto? Baina, bueno, es que nik ere, a ver... Bai, baina, bueno, gero ere zergatik ez ipinea daiteke nahi badet azpitituluak gaztelaniaz, osea, dinot, edo, no? Ez dakit, osea, dute, edo ez, edo euskaraz egitea, eta, zuk pelikulak ingelesaz ikusten duzu baita, no? Pues, buena suerte. Pero no lo entiende nadie, pero ¿por qué no? Si sabes hablar en castellano, ¿por qué? Euskera hori, es que a mí me suena como en chino. ¿En qué me hablas a mí en eso? Esaten duenean, hau, txinatarra bezala da. Ai, gure lagun espainiarrak, ez? Gainera oso deigarria da, nik daramat euskararen aldeko apustu egin dudanetik, daramaten zuten argudio berdinak, hau ezberdinetatik, eta denboran zehar, eta esaten duzu, ostia, nondik, osea, zergatik? Bai, no? Pertsona ezberdinek argudioa bera, guztiek, osea, sí. Bai, da de los creadores de si eres comunista, ¿por qué tienes un iPhone? O sea, daukate berdina eta horrekin se pasa de generación en generación. Bai, eta gauza super bitxia da esaten. Osea, nola da posible, eta gainera, jende honen artean ez da kontakturik egon, ez da harremanik egon. Nola da posible, ez gauza bera guztiek esaten. Bai, hola, baina, bueno, ikusten dugu betikoa, argumentu errazak direnak, eta zuk tanteatzen baduzu, edo zuk argudioak ematen duzunean, jendea ja ez dizu entzuten. Eta horrekin ja garatzen da. Bai, eta nire argudioa, mi humildad es mejor que la tuya. Nere ustez katedra ezarri zuen Belen Estebanek. A ver, nola da hori, a ver, mesedez. Esto de... No será por el libro que ha escrito. Esto de yo suelto lo mío y me la suda lo que tú me digas. Ah, vale. Lo mío y ya. Hostia, firmado Telecinco, Telebost. Paradigma esartzen eztabaidetan. Kontuz horrekin, bueno, ja, a ver, bizpairu ja 5 minutu edo faltatzen zaigu ja, eta maitzera goaz. Baina, telebosteko hau komentatu behar da.
jendea euskalduna izan ez gero, ni euskalduna naiz, baina ze Telebost ez du inor ikusten, baina audientza Kristona dauka. Orduan hori, cuidado, programa horiekin, no sé qué, guk ikusten du. Ni batzuetan baita ikusten dudan programak, o sea, yo aquí no voy a ser el crack de todo, que no veo la tele, bai, nik ikusten dut. Eta batzuetan bai. Eta jendeak esaten du, no, la veo para desconectar. Eta horrekin aurrera doaz. Orduan ez dakit. Bai, baina zerbait ezagutu nuen aurrekoan, eta badago bolo dabilen programa bat azken bola honetan, tentazioen irla, Bueno, edo la isla de las tentaciones. ez nuen hori atera nahi, pero Eta bai, Telebosteko programa bat da, jakingo duzuenez. Eta ojo al dato, seguruena entzule gehienek jakingo dute, baina ojo al dato, programa horren iraupena 4 ordukoa da. Nola labordukoa? Hori izan zidaten niri aurrekoa. A ver, es... Te has liado, Revisa tus fuentes, amigo. Revise usted sus fuentes. No, gauza dela... a ver, dago Sálvame eta olako programak, Bai. hori bai dira. Bai, horiek luzeak dira, hori jakin badakit. Baina gero, igual, gehienez, o sea, dinot programa, izango da, en plan, la isla de las tentaciones, en plan, dira nola kapituluak eta holan, eta kapitulu bakaitza ez dakit ordu tapiku irauten duen, eta gero ja dago, en plan, rollo, pues igual el debate, eta ez dakit nola doan, igual agian dago programa, eta gero debatea. Ez dakit nola doan, en plan, debate. Baina igual, en total, igual da 4 ordu. Ah, vale. Baina no es en plan, venga, capítulos de 4 horas. Orduan, baina bai dagoelan, pues hori, todas estas movidas del Sálvame. En riguroso directo esto, Bai. En riguroso directo. Sí. Entzuleak, senti zaitezte privilegiatuak nire ez jakintasunaren berri izan duzuelako. Hori da, que no viene siendo lo normal. Sí, ya, joder, es que ni flipatzen nuen, o sea, 4 ordu kapitulo bat, ea nork irazten duen 4 orduko kapitulo bat. Es que hay que estar flipado. Baina gauza da nigo goratzen dut, bueno, Telebost eta hori zegoen orain dela asko, en plan rollo ez dakite, igual ya 10 urte edo, halako zehozer, se ziren programak de, primero está la Noria, luego el no sé qué, eta azkenean iaia pertsona berdinak ziren, baina programa desberdinetan. Orain hartu dute, egin dute un rollos que deitzen dela Sálvame edo halako zehozer edo. Bai, Sálvame, no sé qué. naranja, Bai, eta orain han dicho, pues, ¿para qué vamos a quitar lo evidente? Egiten dugu Sálvame eta egiten dugu 4 ordu. Eta hori bai dela 4 ordu. Baina 4 ordu daudela, Bai. 4 ordu, en plan, ez dakit arratsaldetik, ez dakit direla larun batean edo. Eta gainera, ez daude, bueno, ez dakite nole biko diren 4 ordu horietan, baina nik ikusi ditudan Sí. momentuetan, Carreras. osea, kriston oiuak, Bai. kriston buia, Patrocina paracetamol ese programa. Porque madre mía. Ya te cuento, pero Joder. te quiero decir, Bai. 4 ordu, aguantatu, Bai. oiuka eta buia, esan behar duzu, tu, bordondate bat, ojo, cuidado. Bai, kontuz horrekin. Kongresukideak, baino entrenatuagoak daude hau. Bai. Eta gainera zenolako, eta bueno, hau beti esaten dut, eta niri kriston amorrua ematen dit, zenolako ideiak sortzen ari bira, eta zenolako, nola da hau, como que está sentando la base, alako zehozer, ze jendeak ez du orain argudiatzen, entzuten edo kontra argudiatzen. Jendea egiten du... Eta horrela lotzen dugu lehen komentatu dugunarekin, bueno, aipatu dugun lehenarekin, martxoak 8 kontuarekin, entzutearen garrantziaz, eta lehen esan dugun argudiak eta kontuarekin. Hori da. Bai, ikin eskina, Claro, bai. el iPhone, Hori da, eta jendeak ez du, jode, entzun ezazu. Osea, ez dizut zuk zure ideia ez edukitzea. Hori bai. Bai. Zure idea. Joder, baina argudia du. Y no entrar ahí a ataques personal, a rayar a la gente, a ir a malas. Bai. Así que eso. Eta oso hori. Hemen utziko dugu. Oso ondo, bai. Entzule maiteak. Hau txanklak. Hau txanklaen programa dagoeneko bukatu da. Eskerrik asko, beti bezala, Ander. Eskerrik asko zuri. Egoitz. Zure bideagatik. Bai. Zure... Eta, bueno, urrengora arte. Urrengora arte, bai, zaindu. Bai, zaindu zaitezte eta ondo segidu. Venga, Venga, ba. Agur. Aio.